Ze desberdintasun dago gaur eztabaidatzen ari garen proposamenaren eta Alderdi Popularrak orain dela hilabete egindakoaren artean? Baldago benetan inolako alderik? Eta proposamenak berdinak badira, PPrena eta UPNrena, horrelakoa izanen da gurea ere, gure argudiak eta gobernuak egin duen gaitzespen txostena ere horrelakoa izan den bezala. Haren 6 paragrafo, PPren proposamena baztertu zenean bidali zenaren kalko bipilak dira. Horietako batek horrelaxe dio hitzez hitz. Ildo horretan kontuan hartu behar da halaber Nafarroako gobernuak lanean diharduela gaur egun 2026rako tributu neurrei buruzko foru lege proiektu bat egiteko. Fiskalitate mahai baten bitartez, non aurkeztuko baitira sektore eta entitate desberdinak aurkezten ari diren tributu alorreko proposamen guztiak, eta lan horietan errenta ertainen eta basuen PFC-en ordainketari buruzko zenbat gai sartuta daude. Berriro diot, eta lan horietan errenta ertainen eta basuen PFC-en ordainketari buruzko zenbat gai sartuta daude. Errenta ertainen eta basuen zerga ordainketa berrikustea da geroa baik jadanik orain dela urtebete baino gehiago proposatu zuena. Eta gaur egun gai hori fiskalitate mailan landua izaten ari da. Azpimarratzen dut geroa bairen proposamen ez dela, naiz eta talderen batek zalantzan jartzen zuen ea Nafarroan errenta ertainik baote dagoen. Berriro errepikatuko dut proposamena, geroa baik egina izan zen. Izan ere, atzo bertan, Ibarrola Andreak publikoki dei egiten zigun gure jarrera berrikus genezan. Betidanik egon gara errentarik apalenean ondoan. Betidanik aldarikatu dugu sistemaren progresitibitatea. Hori baita egiazki justiziazkoa eta birbanatzailea izateko oinarria.